Mukuru beteta izan da egun osoan landako gunea. Estanak jendez gainezka eta saltzaileak eta langileak jo eta zulanean. Ez dakit zenbat, baina honek atera doguz gaur goizien 1000 ale eta gelditzen die 25 eta hola. Joandako 100 lagunek ez dute galdu aukera erosketak egiteko. Umearentzako kontuak batez ere, liburuak eta marrastekoak eta olako gauzak. Eta saltzaileak nola ez, gustura salmentekin. Tope, eta gainera laguntzen du jendea, denek musikeria zinatzen egotea eta salmentarako laguntzen du. Baina ez dira izan gelditu gabe egon diren bakarrak, musikariek eta idazlek ere ez dute izan aspertzeko astirik. Pilo bat jende etorri da gaur, da parau barik. Lehen ez gendun liburuak sinatzeko ohitura, baina orain danak nahi dute liburua sinatua. Euren lanak aurkezteaz gain, hartzen dute denbora besteenak erosteko. Buelta bat eman, gauza batzu baditu eta puntatuak, erosin editu denak. Gabonen atarian egonik, batek baino gehiagok gainera opariak erosteko aprobetxatzen ditu azokako egunak. Esaterako 30 euroren truke .eus domeinu opari gisa erostekoa. Eta asko harira hurbiltzen interesatuta. Zer da hau, zertako erabili ezaket. Lan erdiak eginda, euskal kulturaren plazak beste bi egun ditu aurretik.